Bezero izan zarien oiri, zaren oiri, eta nerekin lanian egunero dadien ekipo horri, eskerrak emutia gura notzan, 10 urte honetan, ibilbide hortan lagundu nauelako. Bai, atzeratxo hau. Bueno, nire izena Miren Galdos da, eta fisioterapian diplomatua naiz, osteopata ere bai. Fisioterapia orokorra itiaz aparte, pilo bat nire espezializazioa izan da, erditze ostian eta haurdun dauzen emakume horrekin lan aitea, batez be, fisioterapia uroginekologikoa hau da, erditze ostian emakume batek ez badau prebentzioko lan bat egiten eta adibidez pospartoko erreedukazio bat egiten, oso posible da, denbora batera, patologian bat ageri izan egotia, ez? Inkontinentzia bat izan ahal da almoan, edo prolapso bat. Orduan, alde hortatik adibidez, gure prebentzioko lana uste dut dala ezinbestekoa. Azken 10 urte horretan hori itiaz aparte, osteopatian formau naiz be bai, azkenengo 5 urteak, hortan gabitz, eta, egia esan izan da lan gogor bat, zergatik dana konpaginaikia eta, bai ikasi lana eta familian parte hori bai dana konpaginaikia, zaila izan da, baina egia esan oso pozik nau, emon dozkugun pilo bat frutuekin, ez? Azken finean osteopatiak, bai aportau ahal izan dauelako eraturi, beste globaltasun batetik, patologia eta pazientia ikustia. Batzutan, pentsa egin du lumbalgia batek, lumbarretan dakola jatorria eta lumbarretan dagoela arazoa, eta osteopatiak, pilo bat zabaldu ost mundu hori ikusten, agian jatorria izan ahal dala, bizerala edo incluso, emozionala, ez? Pilo bat gure osotasun hori ikusteko, aukera bat zabaldu doz. Be bai, ja, esan biharrian gauz, oin eskuartean dakun proiektu importantea edo, gure lan linea importantea dala pilo bat, osasun evolutibo horren gainean dauen, medikuntza edo osasun, perfila, ez? Gero eta, argixeu dau dakun patologia edo, bizitzen dun arazo askok, dakoia oinarria edo jatorria, azken urteotan gure bizitzak, aldatu dauena, bai habituetan, alimentazioan, mugitzeko eran, bai. Haciendo inercia con los codos. Vale, intentad que no pase mucho esto. En Eratu trabajamos con el ejercicio y la alimentación como pilares fundamentales para recuperar la salud. Intentamos concienciar a la gente de que un ejercicio diario y variado y una dieta o unos hábitos alimenticios exentos de productos y procesados nos harán tener mejor salud. Mi nombre es Nacho Bolívar, soy entrenador, diplomado en educación física y terapeuta en psiconeuroinmunología. En Eratu distinguimos dos zonas de trabajo, una zona de fisioterapia y de osteopatía y una zona enfocada al ejercicio. En la zona de ejercicio distinguimos entre clases grupales y clases individuales. Nuestras clases de grupo mezclan el pilates tradicional con un ejercicio más moderno y funcional, buscando recuperar patrones de movimiento natural en el cuerpo. Nuestras clases individuales buscan un seguimiento mucho más detallado, en ocasiones también guiado con alimentación. Recientemente hemos creado una marca que se llama Sapiens, Con ella lo que queremos hacer es concienciar de esta visión de salud a la gente y generar un movimiento, una forma de pensar, un sitio de encuentro para que la gente que piensa y pensamos así nos podamos encontrar y hacer ejercicios juntos. Y recientemente también hemos abierto un blog que se llama De Sapiens a Sapiens.